Egun hon, hemen gara berriz Aurorok, urte pare bat o hiru juntzezigu atera gabe, baina bueno, ilusio eta galdu gabe berriz jende pixka juntatzean eta zerbait polita ateratzen zaigun. Aurorok dira taldeek Naparralden atatzen dianak goizen, salbeak eta bestea. Eta bueno, guk hartu gendun bideoi, eta bueno, pixkat hortikan, abesti batzuk eta letra batzuk prestatuta, pixkat herria animatzea goizetikan. Bai, bat aipatu beharko genduke, Jeixumari Jauregi zenduzte eguna, Pako Gereñu ere bai gogoan deu, eta bueno, salsa hontan hasizena Iñaki Letamendi ere bai. Yeah.